Vitoria-Gasteiz hobetuz, bozkatzeko unea. Edizio honetan, 84 proposamen bidegarrien artean aukeratu ahal izango duzu, martxoaren 4-24. Proposamen guztiak ezagutu ahal dituzu, bai udaleko web orrian, bai gizarte etxeetan topatuko dituzun esku horrietan. Nola bozkatu dezaket? Hiru modu daude, online, bertatik bertara, eta telefonoz. Online, udalaren web orriaren bidez, identifikazio digital baten bidez, herritarren udal txartela aktibatuta, baku edo beste ziurtagiri digital baten bidez, bertatik bertara, zure nortasun agiriarekin, gizarte etxeetan dauden herritarrei laguntzeko bulegoetan, San Martingo eta San Antonioko bulego teknikoetan, autotramitazio bulegoetan, Bizan sarearen zentroetan, eta martxoaren 4-24, Loma Generalaren plazan eta Junkal Ballestin plazan, Artium kanpoan, jarriko diren Hobetuz kalean etxoletan. Telefonoz ere manal izango da botoa, bak edo baku identifikazioekin, 010-945-1611 telefonoetan. Nork bozka dezake? Gasteizen erroldatutako 16 urtetik gorako lagun orok. Noiz bozkatu, nahiago dituzun 3 proiektuak aukeratu ahal izango dituzu, martxoaren 4-24 biak barne. Informazio gehiago irubebikoitz.vitoriagidoigasteiz.org/vghobetuz.